Kaixo guztioi eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berriren helburuetako bat adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzea da eta aktibo mantentzeak horretan asko laguntzen du. Hortaz, guk pantailaren alde honetatik eta zuek beste aldetik burua eta gorputza aktibatuko ditugu. Bai horixe, goazen astera. Haupa, egunon danori, egunon zurine, zelanez, hemen gatoz gaur be kirola itxeko asmo horreaz, horrek alanduko gaur eta biroen elementuk izango dira aulki bat, pelota txiki bat eta koxin bat. Beste barik, ongitorri danori, haupa zuek. Bueno, gaur horreka, danok prest, eta betiko lez, behitxik eta gora zikoa, berotzen, venga, esku mokorrin jarri, hainka batatzen, astiro, ba, aldatu, hainka batera, suabe. Bizkarra beti zuzen. Venga, binaka, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, bat, bi, bi askanak, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire. Oazen bost aurrerutz, bat, bi, hiru, lau, bost. Atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, mokorraino zabalagoa, buru erdire, hor. Oso ondo, hiru askanak, bat, bi, hiru, sorbaldak, venga, oso motz eta astiro, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bat, bi, hiru, lau, bost, eta bixak atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Venga, bat, goxan besti behian, eskerra, eskuma, bi askanak, bat, bi, oso ondo askatu. Venga, esku kipini mokorrin, behitxik hasi, bat gora, astiro, bi, hiru, lau, bost. Eskerra eta eskuma, bat hor, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, gaurko ariketa danak, gehixenak, danak, jarritxe. Aukeran eukiko baten bat nahi da benak zutik, beste lan ariketa danak egingot elementu hauekin, baina dana jarritxe. Hasikoaz jarritxe, eta lehenengoko oreka puntu hartzi izango da, alegindu binaz, bizkarra aldanik eta zuzenen mantentzen. Horpuk ikutzen, bizkarra zuzen, esku kipini hor, da alegindukoaz ariketa danetan gure vertikaltasun hau, gure enborran vertikaltasun hau mantentzen. Edo ze ariketa itxin dutenin, alegindukona hau mantentzen. Lehenengo ariketa izango da laguntzakin. Heldu, aulki hori, da alegindukona inka bat mantentzen, airera, laguntzakin. Lagundu, eta hor. Hartu arnasa eta aldatu. Eta horreka mantentzen, hainka bat gora, bizkarra zuzen, balantza horrek, garbitzen, eutzi hor, eta aldatu. Hori da. Aldatu bestera, eutzi hor, oso ondo. Bigarren ariketa izango da, laguntzakin vertikala eta alba da, aulki horretan bizkarra ez ikutzen, airera eta eutzi hor. Balantza garbitzen, horreka mantenduz, hiru, bi, bat, venga, berriz gora, vertikaltasune mantentzen, bizkarra zuzen, sorbalda geldik, hainkak gora, ez oso goia, baina gora, eutzi hor, laguntzakin, beste bat, ba, bizkarra zuzen, sorbalda geldik, horreka hori mantentzen, hori da eutzi, venga, bi azkenak, laugarrenaz gora, eutzi hor, eutzi oso ondo, hartu arnasa, eta berriz, eutzi, horreka, sorbalda geldik, enborra zuzen, aulkixe ikutu baik, eutzi, oso ondo. Oazen lehenengo ariketa horretara, hainka bakarrakin, laguntza gabe. Bezu gurutzatu, eta hainka bat gora. Eta eutzi hor.
besu gurutzatu, eta inkaba gora. Tirrine beti barrurantz. Eutzi hor gogor, eta askatu. Venga, besti gora, eskerraz, eutzi hor. 5 segundo. Venga, aldatu, oazen, ba. Oso ondo, bizkarra zuzen, eutzi, ba. Gora. Eutzi hor. Bale, onzen gotzau, urrengo bloki, hainkabisak batera. Alegindu bizkarra vertikal mantentzen, vertikaltasun horretan, aulkixi ikutu barik, hainkabisak gora eta aldala. Sorbaldak, eutzi hor. Taskatu. Oazen berriz, ba. Eutzi hor. Oso ondo, oreka mantentzen. Venga, beste bi, ba, gora, tirrine barrun, bizkarra zuzen, enborra geldik, eutzi hor, ezin bada beti laguntzakin. Eta azkena, ezin bada, jarraitzu laguntzakin, eta alba da, tanok hor, eutzi hor, oso ondo, askatu, venga, askatu, oreka hori mantentzen, mantentzeko horretan, oso ondo benetan, hasiko naz, oreka hori mantentzen, baina inka bat luzatzen. Oreka hori hasiko naz, laguntzakin, eskerreko hainkau lurrin ondo ipinitxe, orpu beti ikutzen, eta orekari hainka bakarrakin. Hasiran laguntzakin, eutzi hor. 3, 2, 1, aldatu. Bizkarra beti zuzen, orekak mantentzen, lagundu, eta lagundu. Hori da, eutzi hor. Ba, aldatu. Bizkarra zaulkixe ikutu airera. Bizkarra libre. Eutzi hor. Aldatu. Ba. Hori da. Ariketa bardine. Laguntza barik. Bizkarra zuzen eta hortik. Eta oreka mantendu. Eutzi hor. Gogorra inka hori. Eutzi. Arnasketa oso lasai. Aldatu. Ba. Oso ondo. Ba. Eutzi hor. Ba. Aldatu. Hori da bizkarra zuzen. Oso ondo. Askatu hainkak apur bat. Hartuko pelota hori. Eta urtrago txiki bat. Ure beti izateot, ure aukeran edan nik esan baik. Eran ure nahi beste. Bale, eran ure nahi beste. Hon aleginduko naz. Ariketa honei, luzatzeko horretan, beso bat gehitzen. Bale, pelotakin. Eta mantendu. Eta alegindu oreka hori garbitzen. Vertikaltasune mantendu. Indarrak bateratu. Hori da, eskumiaz, daskatu. Aldatu pelota, da eskerretik. Aldala, beti, lurraz paralelo, bizkarra beti zuzen, oreka mantentzen, ezin gara holan egon, oreka bat mantendu, eta askatu. Beste aldera, ba. Oso ondo utzi hor, astiro, astiro. Oso ondo, aldatu bestera. Hori da, vertikala, tirrine ondo sartute, venga aldatu, gogoratu gaurko honetan, orekako lana. Ba, aldatu, eutzi hor, oso ondo, bestera, bi azkenak, bizkarra zuzen, sorbaldak geldik, ba, aldatu, bestera. Hori da, oso ondo. Hon hasiko naz, ariketi bizkat, pelota hori mugitzen. Hasiko na pelotakin bakarrik, da gero jungo na gehitzen. Hainka bat gora, hainka bat bera. Bale? Hon hasi, oreka mantenduz, vertikal hori mantenduz, jolasten apur bat. Bale? Alde batera eta bestera, ikusten da ez da, alde batera eta bestera, jolastu hor,
nahi dan lekun, gustora edo hemen behian, baina pelota nahiko zuzen, ikusten da, ez da? Venga, jolastu hor. Bat, bi, zabaldu apur bat, gogoratu beti, peloti jausten bada, jarraitu, hartu eta jarraitu. Honengot goraka, bota gora, bizkarra beti mantenduz, holako barik, gelditu, hor, ba. Da, albo zue, telebistari begire, oso ondo, edota pelotari jarraitzen. Bale? Aldabenak, begixak itxitxe ez dut esango, baina, pelotiai behatu barik, oso ondo. Bale, hona leginduko naz, zuzen. Bale? Mantentzen hor, pelota, da hainka bat gora. Horren edo esan, eskerra, gogor, hainka hori gora, eta alba da, eta horreko hori mantentzen. Venga, 5 segundotan, segi. Oso ondo, askatu. Beste aldera, segi hor, horreka mantentzen, oso ondo. Venga, gertu pelota, motz-motz, ba, eskuma gora, segi hor, hori alda pasae bai, jarraitzu hor, 3, 2, 1 eta aldatu. Segi, vertikala zuzen, oso ondo. 2, 1, aldatu 2 azkenak. Bizkarra beti zuzen, gogoratu, balantza horrek, oso vertikal. Ba, aldatu, azkena. Oso ondo. Eskatu apur bat, on jarraitzukot. Pelotakin, goraka eitzen eta nik engot. Bertatik, ezin bada, laguntzakin. Bale? Baina alba da, igoko naz, pelota horreaz jolasten. Bale? Eta jolasten, ikusten da, nahi basue pelota horrei behatu, eta pam, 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 gora, eta jarraitzu eta pelota horrekin berant. Venga, eskatu ingo apur bat, deskantzu apur bat, 10 segundo, eta guazen horrekin. Gertu, goraka pelota, bale? Guazen, ba, oreka mantenduz, gora. Oreka mantenduz, astiro, bera, oso ondo. Venga, guazen oreka mantenduta, hop, gora. Guazen oreka mantenduz, sop, bera. Venga, guazen gora. Venga, jarraitzu pelota horrei, astiro, berriz berantz, guazen. Venga, 2 askanak, guazen gora astiro, pelota horrekin, hori da. Eta azkena, guazen, ahi ba, astiro, hor, oso ondo, eutzi hor. Venga, gora, eta askatu. Ondo, hau pasuek, hasiko ara urrengo ariketi eitzen. Urrengo ariketin gau, esko bateaz. On 2 zibiligazena, esko bakarrakin, eta beste esku nahi bozue, o laguntzen, bai, ikusten da, laguntzen, goraka horretan, edota zuzen. Nahi da benak zuzen, nik engot laguntzakin. Bale? Nahi da benak, gelitzu hor, laguntzen, edota luze. Bale? Nik engot dana laguntzakin. Bale? Venga, gertu, guazen, engou, 3 eskumiaz, 3 eskerraz. Poteka, bakarrakin, pelota horrei behatzen, hori da, 1, 2, 3, guazen, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 eta askana, ondo, astiro, aldatu, laguntzakin, eta nahi da benak, peso hori lurrakin paralelo, guazen, 1, 2, 3 goxan, 1, 2, 3, betira alde bat, besti baino errezagoa, kasu enten hitzako, eskerra, gatxago altxen gazta, segi hor, beste bat, astiro, oso ondo, askatuko eta berriz 3 eta 3, bale? Beti alde bat, besti baino nekezago aitzen dana, venga, askatu horra apur bat, nahi da benak urtrago bat, nahi da benak urtrago bat, venga, guazen, beste 3 eta 3, eta ariketa saldatzen. Laguntzakin, vertikaltasune mantendu, hainkak trinko, guazen, estiro.
Venga, oreka hori. Venga, bihurri barik. Azkena. Gora, gora. Eta hon aldatu eskerrera. Daia zelan juten dan esker hori. Venga, oazen. Ni laguntzak inabil, nahi da benak. Esko hori luze. Nahi badau laguntzeko. Venga, hiru eta azkena. Oazen. Oso ondo, hau pasuek, lagakau pelota hori. Eta koxinoneaz hasikoaz. Jarri etxindak gauzuen koxin eroso bat. Alegindukona bardin etxen, harik eta bardin-bardinak etxen, baina koxin hori zapalduz topera. Hor balantza egingo dia apur bat, laguntzakin hasikona hasieran, alegindukoa sakain, eta beste hainki gora. Ikusten da, ezta? Hor hasikona, da ingot lehengo ariketa horrek koxin hori sartuz. Venga, eskuk ipini zorbaldan, bultza, eta gora, utzi hor. Vertikaltasune mantenduz, koxine zapalduz, gogor, 3, 2, 1, askatu. Oazen berriz, bultza, gora. Utzi hor, 3, 2, 1, askatu. Venga, hirugarrena, bultza, 5, 4, 3, 2, 1, oso ondo, oazen. Bultza, gora. 1, 2, 3, 4, 5. Venga, oazen askana eskerraz, bultza tope. 1, 2, 3, 4, eta 5. Oso ondo, aldatu aldez. Venga, gertu. Oazen gora. 5, 4, 3, 2, 1, bat. Bultza tope. Gora. 1, 2, 3, oso ondo, pa. Oazen gora. 5, 4, 3, 2, 1. Askatu. Oazen. Gora. 5, 4, oso ondo, 3, 2, 1. Askatu eta azkena. Gora. 1, 2, vertikala mantendu. Oso ondo, askatu hor. Askatzen dut. Oso ondo benetan. Dona leginduko naz. Eskuk mantenduz, alba da, bestelan laguntzakin. Lagundu, zapaldu, gogor eta gora. Laguntzakin bera, hor bat. Nahi bada laguntzakin. Eta alba da, hor. Bat gora, ikusten da ezta, astiro, oazen bera. Oazen gora. 2, oso ondo, astiro, zapaldu tope. 3, astiro, zapaldu hor. 4, astiro, oazen 5, astiro, eta aldatu. Ondo, hau pasuek, bultza tope, koxin horrei, venga, aldatu, eta oazen gora, astiro, bat, ezin bada hor gurutzatute, gogoratu beti, ezin bada laguntzakin. 2, astiro, oazen, 3, eta alba da, 2 azkenak. 1, astiro, hor, 2. Oso ondo, hau pasuek, gaurko orekalan amaitxute. Oazen betiko lez, lusatze ariketa horrek etxea, eta goitxik eta bera. Venga, eskatu apur bat. Eskuk ipini hor. Kokotin jarri. Buru gorantz. Hartu lasai, bota luze. Venga, astiro bera. Oso ondo, hartu arnasa. Kolpe goitxik eta albo batera. Cambio. Oso ondo, gurutzatu atzaparrak, eta
biribildu ondo, hartu arnasi eta gora astiro. Aldatu berriz. Hartu arnasa gorantz, heldu eta bota, beti hartu lasai, bota luze, oso ondo askatu hor, hau pasuek, zabaldu hainkak, esku mokorretik eta bat gora, luzatu hor tope, hartu arnasa goizan eta luze albotik, venga, aldatu, gora, hartu arnasa, oso ondo, venga, askatu hor, laguntzakin, edota libre, kolpe hor, bizkarra zuzen, astiro, astiro, venga, aldatu, beti laguntzakin, horma, aulki, vertikaltasunen, gaur landu duen hori, ez, oreka hori mantentzen. Venga, askatu hor, hainkak gurutzatu, bizkarra zuzen, ipurdixaz atzerut, eta mantendu. Hartu arnasa gorantz, astiro, gurutzatu, helduta. Oso ondo, askatu, eta betiko lez, bi arnasketa horrekin amaitzuko, batu hainkak, bizkarra zuzen, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, astiro, astiro gorantz, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, astiro gora, eta hau pasuek beste barik, zurinekin jarraitzen dugu, hurren arte. Agur, agur. Atzo atal berri bat estreinatu genuen adin berri saioan gorputza ez ezik garuna ere entrenatzeko. Gaur ere animatzen altzarrete Anerekin batera osasun kognitiboa lantzera? Bai ez da. Badakizue, Ane Zita Alzheimerreko neurobiologoa da eta berak bideratuko du atal berri hau. Gozatu! Kaixo guztioi! Zurinek aipatu ezela, buru osasun ona izateko gure gorputza eta osasun orokorra zaintzeaz gain, garrantzitsua da garuna ere egunero trebatzea. Atal berri honetan, horretan lagunduko dizugu. Ondorengo minutuetan, elkarrekin egingo ditugun ariketen bitartez, funtzio kognitibo ezberdinak landuko ditugu Exercita programaren bitartez. Animatzen zarete? 2 ariketa ezberdin egingo ditugu, eta gero, etxean entrenatzen jarraitzeko, ariketa bat proposatuko dizuegu. Saioan egingo dugun lehenengo ariketa, zenbakiei arreta izango da. Ariketa honekin, arreta bisuala landuko dugu. Arreta estimulu konkretu batzuk hautatzeko eta denbora batez horietara bideratzeko gaitasuna da. Inguruan ditugun bestelako estimuluak alde batera utzita. Gure arreta zenbakietan jarriko dugu, eta gainerako guztia kanpoan gelditzen da, albo batera utziko dugu. Goazen ba! Irudietan batetik 10 bitarteko zenbakiak agertzen dira taula batean. Erabat nahastuta daude. Ikusten duzu ezta? Kopuru berdineko zenbaki dauden kontatu behar dugu. Hau da, zenbaki bat hartu, horretan bakarrik zentratu, eta zenbaki hori zenbat aldiz errepikatzen den ikusi behar dugu. Papera eta arkatza ere erabili ditzazkezue, lagungarriagoa egiten bazaizue. Zenbat bateko daude? Hartu lasai tartea horretarako. Batekoak kontatuta, 12 ezta? Eta bostekoak? Hamar ezta? Asmatu aldituzue, bai? Goazen bigarren ariketara. Zenbakietatik letretara egingo dugu salto. Esaldiak antolatu ariketarekin. Ariketa honetan, hitzen arteko erlazioak landuko ditugu. Ez da nahikoa hitzen esanahia ulertzea. Hitz horiek egoki ordenatuta egon behar dute, esan nahi dugunak zentzua izan dezan. Pantailan hitz batzuk agertuko zaizkigu, eta gure lana hauek antolatzea izango da, esaldi zuzenak osatzeko. Bai? Goazen ba lehen esaldiarekin. Hementxe lehen esaldia osatzeko hitzak.
Hartu tartetxo bat, eta saiatu esaldia osatzen. Dagoeneko ordenatu duzue, bai? Ea ba nire esaldiaren berdina osatu duzuen. Haiek ez dute zure berririk. Bai? Asmatu duzue? Ea ba bigarren esaldiarekin zer moduz moldatzen zareten. Hementxe esaldia osatzeko hitzak. Esaera bat da esaldi hau. Ea lortzen duzuen osatzea. Bai? Lortu duzue? Hauxe da esaldi zuzena. Non gogoa, han zangoa. Esaldiak argi dioen moduan, gogoa izanez gero, dena da posible. Beraz, goazen gogotsu hirugarren esaldiarekin. Hementxe esaldia osatzeko hitzak. Hartu tartetxo bat lasai eta zorte on. Bai, lortu duzue, hauxe zen osatu beharreko esaldia. Ba alduzu ikasteko asmorik? Eta zuek, ikasteko asmoa eta gogoa badituzue, pixkanaka hobetu eta lortuko duzue. Gakoa saiatzea eta entrenatzea da eta. Entrenatzen jarraitzeko, hementxe azken esaldia osatzeko hitzak. Hortxe hitzak, hartu tartea, ea esaldia osatzen duzuen. Zer moduz? Hementxe osatu beharreko esaldia. Jonek irakaslea izan nahi du. Zelan moldatu zarete? Ongi? Lortu duzue esaldiak osatzea? Ez baduzue lortu, ez larritu. Entrenatuz eta garuna landuz lortuko duzu eta. Horretarako, komeni da konstanteak izatea. Horregaitik, etxean egiteko ariketatxo bat proposatuko dizuet, bai? Gaurkoan ere, etxerako oroimena eta idazmena lantzeko ariketa bat proposatzen dizuegu. Zer da monumentu hau? Non dago? Inoiz izan alzara? Noiz eta norekin? Gogoratzen duzue 14 apostoluen eta Arantzazuko santutegiaren istorioa? Galdera hoiei erantzunez, idazlan bat egitea proposatzen dizuegu. Oteizaren artelan honen inguruan sortzen zaizkizuen pentsamenduak idatziz gordetzera animatzen zaituztet. Eta nola ez, Zurinerekin saioari amaiera borobil-borobila ematera. Agur! Eskerrik asko, Ane, eta kaixo berriz ere denoi heldu gara saioaren amaierara eta betiko moduan meditazioa egingo dugu. Erlaxatuta bukatzeko, bai? Goazen ba, poliki hasiera ematera. Beti bezala, aulki bat, banku bat edo esteria bat beharko dugu. Bizkarra tente dugula, eseriko gara, inongo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarriko dugu, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen, hartzen, botatzen, hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat
zure arnasketa prozesu naturalarekin. Arnasa hartzean, arnasa hartzen esan dezakezu barrutik. Arnasa botatzean, arnasa botatzen. Horrela, etengabe pentsatzen ari den burua, entretenituta izango duzu gorputzak egiten duena kontatzen. Arnasa hartzen, arnasa botatzen. Kontura zaitez burua eta gorputza batera doazela, sintonizatuta. Bakea eta barne koherentzia, sentsazio atsegina sentitzen dituzula. Arnasa hartzen, arnasa botatzen. Zure burua pentsatzen ari dela konturatzen zarenean, pentsatzen esan barrutik, eta erreparatu gertatzen denari. Pentsamenduak gelditzen badira, zure burua arnasketara bueltatuko da berriz ere, modu naturalean. Arnasa hartzen, arnasa botatzen esaten jarraitu.
Berriro ere pentsamenduetan galtzen bazara, barrutik, isilean, esan, pentsatzen. Pentsatzen esatean, distantzia sortzen duzu pentsamenduen eta pentsamenduen behatzailearen artean. Askatu egiten dituzu pentsamenduak eta behatzailea. Atxikimendua da, pentsamenduak eta haien behatzailea lotzen dituen itsasgarria. Atxikimenduaren bitartez, zure burua nahastu egiten da pentsamendu, ideia eta arrazoiekin. Baita objektu, substantzia eta pertsonekin ere. Atxikimenduak mendekotasunean murgiltzen gaituen indarra da. Mendeko bihurtzen gaituena. Pentsatzen ari bazara eta ezin baduzu pentsatzen esan, atxikimenduaren indarrak harrapatuta zaude. Zure burua pentsamendurik gabe geratzen bada, nabarmenena arnasa izango da. Hartzen, botatzen. Praktika ezazu, astean zehar, egunean zehar, hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, poliki-poliki, ireki begiak eta hasi gorputza mugitzen. Zer moduz? Zer moduz joan da gaurkoa? Ondo ez da? Hurrengoan ikusiko duzue are hobeto sentituko zaretela. Etxean praktikatu dezakezue eta hanek esan bezala garuna ere entrenatu dezakezue. Gogoratu, horretarako Oteizaren Arantzazuko obraren inguruan dituzuen oroitzapenak idazlan batean biltzea proposatu dizuela. Animatu idaztera eta bitartean nik hementxe itxarongo zaituztet. Ordu eta toki berean, Adin Berri saioan. Eskerrik asko!